Eguraldia lagun, giro ederra egon zen igandean Amurrioko txakolin egunean. 100 lagun bertaratu ziren jaiaz gozatzera. Maite Eskarmendi kazetaria izendatu zuten Arabako txakolinaren aurtengo enbasadore. Lehenik eta behin harrituta, baina oso pozik. Benetan ohore bada, nigan pentsatu izana, Arabako txakolinaren enbasadore bezala, aurten paper hori edo behintzat ni izateko. Harrituta esaten dut, azkenean Gipuzkoarra naiz, Arabarekin ez daukate olako harreman ez da zuzena ere, baina egia da ja urtek daramazkidala gastronomia, txapelketak eta aurkezten eta horre ikusi dut gure sukaldari, produktoren eta horratzean dagoen lan guzi hori, ez? Eta batez ere gure produktuei behar den garrantzia eta balorea ematea, eta klaro, produktu horien artean Arabako txakolina dago eta beraz ohore bada, hemendik aurrera munduari esatea Gipuzkoar, Bizkaitar, txakolinaz aparte Arabakoa ere badagola.